Guztioi, aurreko astean abian jarri zuen ikuskizunari amaiera ematea erabaki zuen atzo Urkullu lehendakariak Euskal Autonomia Erkidegoko hauteskundeak apirilaren bostean izango zirela iragarrita. Beste modu batera egin zezaken, beste modu askotara egin zezaken, egunetan iraun duen eszenifikazio hau guztia gabe, eta hauteskundeen aurrerapena eta honen arrazoiak lehen unetik euskal jendarteari adiraziz. Baina nahiago izan du hauteskundeen aurrerapen inguruko kanpaina mediatikoa egin, eta nolabait erakutsi du bere kudeatzeko gaitasun txarraren azken erakusgarria izan dela hau ere. Baina garrantzitsua da Araba Bizkaia eta Gipuzkoarako hauteskundeak egiteko data bat badaukagula dagoeneko. Gure herriaren zati honetako urrengo lau urteetarako etorkizun politikoa erabakitzera deituak daude herritarrak urrengo apirilaren bosgarren egunean. Eta Euskal Herria Bildu eta ni neu pres gaude, ilusioz gaude, indarrez gaude eta arduraz gaude erronka honi erantzuteko. Etxeko lanak eginda heldu gara. Azken hauteskunde guztietan Euskal Herria Bilduk gorantzko etengabeko gorakada erakutsi du eta konfiantzarekin heltzen gara apirilaren bosteko deialdi honetara ere. Apirilaren bosteko hauteskundeetara ere Euskal Herria Bilduk gorantzko joera erakutsiko duela sinetsita gaude. Apirilaren bostean, hauteskunde hauetan, herritarrek herri bat irabazteko aukera izango dute. Eta herri bat irabazteko aukera Euskal Herria Bilduren eskutik etorriko da. Hauteskundeak aurreratzeko izan dituen arrazoiak saldu zituen atzo Urkulluk, eta aurreko astean esan genuen hauteskundeak aurreratzea edo ez alderdi interesen baitan egongazala momentu oro. Eta horixe frogatzeko aukera izan zuten atzo herritarrek. Urkulluk eta bere gobernuak 8 hilabete gehiago zituzten herri honen herritarrentzat mesedegarriak izango ziren politikak aurrera ateratzeko. Legeak egiteko 8 hilabete genituen guztiok. Eta muzin egin dio 8 hilabeteko epe horri. Aurrera egin genezaken adibidez, alokairuaren gehienezko prezioak ezartzeko legean, edo eta merkataritza guneen legean, edo eta estatus berria eraikitzeko urrats berriak emateko garaian, baina ekimen horiek guztiak blokeatuta geratu dira, blokeatzeko erabakia hartu du Urkulluk, eta bueno, beste behin ere erakusten duena da gobernu honek herri honi eskufrenua botata diola, eta Urkulluk eta Eusko Alderdi Jeltzaleak gogoko ez dituzten aurrera pausuak emateko garaia iristen denean, blokeo egoera bat ezartzen dutela beti. Oso deigarria egin zitzaigun nola azaldu zuen atzo Urkulluk akordioak lortzeko aukerarik ez dagoelako amaitutzat ematen duela legealdia. Nik uste dut nahastu egin zela eta Urkulluk berak erakutsi zuela akordioetara lortzeko zailtasunak utzi duela bera 8 hilabetez gobernuan aurrera egiteko gaitasunarekin. Uste baitu Urkullu lehendakariak eta sarri askotan Eusko Alderdi Jeltzaleak ere akordioak adesioak direla. Eta akordioetan denok uzten dugu zerbait alde batera, baina baita beraiek ere, hori ikasi beharra daukate. Herri hau berriro martxan jarri nahi dugu, eta herri hau berriro martxan jartzeko aukera izango dute herritarrek apirilaren bostean. Legealdi honetan egon dena, baina gehiengo soberanista handiagoa egongo da legealdi honetan. Baina legealdi honetan egon dena baino gehiengo aurrerakoi handiagoa egongo da legebiltzarrean urrengo legealdian. Herri honetako politikagintzako bi ardatz nagusi horietan edozein akordio edo aurrera pausu egingo baldin bada, Euskal Herria Bildu ezinbestekoa izango da. Bai batean eta bai bestean Euskal Herria Bildu ezinbestekoa egongo da. Euskal Herria Bildu hor erdian egongo da. Euskal Herria Bildu gehiago baldin badago, errazagoa izango da herri honen burujabetzarekin lotutako gaietan aurrera egitea. Eta Euskal Herria Bildu gehiago baldin badago, politika sozial aurrerakoietan aurrera egitea posibleago izango da. Eta ezinbestekoa zaio herri honi dudarik ez da. 8 aste ditugu aurretik, herritarrekin egoteko, beraien kezkak, arazoak eta nahiak entzuteko orain arte egin dugun bezala. Euskal Herria Bilduk
urtez urte eta hilabetez hilabete herritarrekin egoteko aukera ez duelako inongo momentutan galdu, eta haien proposamenak entzuteko, bereien bizitzako hobetzeko haien proposamenak eta konponbideak entzuteko. Bereien bizitzak hobetzeko helburua izango duten politika publikoak bultzatzeko aukera izango dute herritarrek apirilaren bosteko hauteskundeetan. Herritar eta herri bezala hobetzeko aukera izango dute, herri bat irabazteko aukera, lehen esaten nuen bezala, eta aukera hori Euskal Herria bildu da gure ustez.